Lehendakariak 2020rako daukan herri ereduaren ardatzetako bat enplegua da. 32.000 enplegu sortu nahi ditu Jaurlaritzak 2016a bitartean, eta langabezia tasa gaurko 116tik erdira jaitsi 2020rako. Que podamos estar por debajo del 8%. Deustuko unibertsitateak deituta emandako hitzaldian, Urkulluk esan du lan erreformak ez duela balio izan enplegua sortzeko, eta dei egin die sindikatuei elkarrizketarako, eta aipatu ezpadu ere bereziki elari lan harremanak bideratzeko. También apelo a la sensibilidad y a la responsabilidad de los sindicatos en general, pero de algunos más que otros en particular. Finantzarloaz ere mintzatu da eta konfiantza osoa adierazi dio Mario Fernández Kutxabankeko presidenteari. Urkulluk esan du erakunde horrek gizarte ekintzari eutsi behar diola. Egitasmo politikoen arloan lehendakariak 2020rako estatus berria indarrean egotea nahi du. Nahi dugun Euskadik herritarren artean adostutako, berretsitako eta errespetatutako estatus politiko berria izango du. Horrekin batera, bakea eta bizikidetza sendotuta, eta Euskadi giza garapenaren indizean munduko lehenengo hiru herrien artean kokatuta.